Oian Navarro Martinez naiz eta malabarekin egingo ditudan lehenengo 8 trukoak izango dira esku batekin egitea eta gero hankarekin kolpatzea. Diaboloarekin egindako lehenengo trikimailua gora botatzea da eta bigarrengoa makilari buelta ematea. Txinako makilekin egin duten lehenengo trikimailua izan da makilari bira ematea kanpotik barrurantz eta azkenengo trikimailua birak ematea.